Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko autoritate, idazle, ilustratzaile eta argitaletxeko ordezkariei ere gu laguntzera etortzeagatik. Eta ongi etorri pantailetatik beste aldean zaudeten familia guztiei. Streamingen bidez badakizue, botatzen nahi gehala momentu honetan. 2020ko martxoaren 31ean aurreikusitako JUL literatura hauteskundeak ezin izan ziren ospatu, ongi dakizuenez. Hala ere, gure ikastoletan irakurketaren zaletasunak izan dezakeen erabilgarritasunari erreparatuta, hauteskundeak urrian burutzea erabaki genuen. Eta, hala ere, egin ere. JUL kanpainaren antolaketa erabat ezberdina egitea egokitu zitzaigun momentu horretan. Izan ere, COVID-ak eragindako osasun krisiari aurre egiteko, ikastoletan ezarritako prebentzio neurriak zorroztasunez bete behar ziren. Horretaz gain, kontuan hartu behar izan genuen, JUL kanpainan parte hartzen duten ikastolen lurraldetasuna eta tokiko gobernuek ezarritako prebentzio neurriak. Ezberdinak zirela, alegia. Jakin badakizue, egitasmo honetan Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa eta iparraldeko ikastolek parte hartzen dutela. Eta horrela izan zen, gure postasunerako Euskal Herriko ikastola anitzetan hauteskunde literarioak ospatu ahal izan ziren. Bihoa gure zorionik beroena ikastoletako ikasle eta langile guztiei. Beraien esfortzurik gabe JUL ezingo baitzen burutu. Orain, Nafarroako ikastolen elkartearen lehendakaria dan Elena Zabaletari hitza emango diogu. Arratsaldeon eta ongi etorri JUL ekitaldi berezi honetara hurbildu zareten guziei. Esker mila unitz etortzeagatik Mikel Arregi, Euskara Bideako zuzendari kudeatzaileari, eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzari. Bihotzez, mila esker urtero JUL egitasmoari erakusten diozuen babesaingatik. JUL egitasmoaren 22. edizioa pandemia batek ere ezin izan du oztopatu. Une zailak bizitzen ari gara, ongi aski badakigu. Ekitaldi hau bera ez genekien ospatzeko aukera izango genuenik. Baina horrelako egitasmoek oxigeno pixka bat ere ematen digute egunerokotasunean. Dakizuen bezala, JUL kanpainaren bitartez hainbat helburu ezberdin betetzen dira. Euskarazko literatura irakurtzeaz gain, marrazkiez eta ilustrazioez gozatzeko aukera baitute gure ikasleek. Gainera, hauteskunden demokratiko batzuetan ere parte hartzea oso interesgarria suertatzen zaie. Jai eguna izaten bai da beraiendako ikastolan egun hori. Espero dut gure ikasleek disfrutatzen duten antzera, zuek ere ekitaldia disfruta dezazuen eta zuen sariengatik pozik egotea. Guretzat ohore da zuei eman izatea. Burutara etortzen zait momentu honetan, batez ere txikiek ginenean irakurtzen genituen ipuin eta istorio politaietan, beti eroi batzuk edo heroina batzuk agertzen ziren, eta seguru aski denek amets egin dugula, igual nozbait ere horrelakoa nahi dut izan. Nahiko nuke azpimarratu gure ikastoletan, heroi, heroina horiek kaso agian hor daudela. Langileak, irakasleak, ikasleak, erakutsi dakuten eta agertu duten ardura eta jarrera, nik uste azpimarratzekoa dela. Dene badakigu ze zailari den momentu hau izaten ja denentzat. Beraz, gure aldetik, gure errekonozimendua, eta aprobetxatuz, aupa ikastolak, gora ikastolak,
eta Nafarroko 15 ikastolen ordezkari naizen bitartean, zorionak saridun guztiei. Mila esker. Eskerrik asko, Elena. Orain, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria dan Josu Reparazek jasoko duzuen sariaren eta beronen egilearen inguruko informazioa emango dizue. Bueno, hauxe da aurten jasoko duzuen saria. Sari hau Angel Garraza Salanovaren lan bada. Oso gaztetan, Angelek Allo, bere jaioterria utzi eta Iruñarako bidea hartu zuen. Bere pasioak eraman zuen, bere ogibide naturala izango zena, ustera eta artearen bidea astera. Hemen egin zituen bere lehengo ikasketak arte eta lanbide eskolan, eta hemen egin zuen lehengo aldiz topo eskulturaren hizkuntzarekin. Eta bide hori ez zuen inoiz gehiago bere bizitza osoan utziko. Hemendik Bilbora joan zen eta bertan arte ederrak egin zituen eta sortu zuen harremana Oteiza eta Txilidarekin. Eta han aurkitu zuen beste teknika bat eta da zeramikarena eta bide hori bere bizitza artistiko osoan mantendu du. Bere lan guztia sentimenduetan eta arrazoian oinarritzen da. Eta bere buruan dabilen guztiari forma ematzen saiatzen da, zuek bezala. Eta horrek sortzen ditu ikusleen artean milaka irakurketa desberdin. Bere obraren ari osoa, elkarren aurka dauden elementuen errepresentazioan oinarritzen da. Dualtasunean jartzen ditu volumenak eta planoak, materialak, testurak, koloreak eta formak. Bere obra publikoa osoan hitza da, eta sari ugari jaso ditu bere ibilbide artistikoan, eta bere lanak mundu osoko museotan aurki ditzakegu. Lan hau enkargatu genionean, hau da berak buruan sortu zuena eta forma eman ziona. Liburu baten irudikapen pertsonala da. Kanpoaldean egurrez egina dago, eta hor simulatu nahi ditu liburu baten orriak, eta barrualdean bere teknikarik erabiliena eta ezagunena, zeramikarena. Irakurketan aurkitzen alditugun istorioak irudikatzen dira, edo irudikatu nahi ditu berak lan hontan. Paisaia berriak, iradokitzaileak eta nabarduraz beterikoak. Lan hau bere obra guztiak bezala, dualtasunarekiko gogoeta bat dira, maskulinoa eta femeninoa, geometrikoa eta organikoa, kolektiboa eta individuala, barnekoa eta kanpokoa, argia eta iluntasuna, betea eta hutsa, oroitzapenak eta ahaztura, mina eta plazerra, bizitza eta heriotza. Artelan honek bizitzaren dualtasuna ekartzen digu gogora, yin eta yang, aurka daudenen arteko hurbilketa bat. Sari honen tituluak, paisaiak, kasualak, literaturari, sentimenduei, niri, zuri, individualtasunari, denborari, memoriari, bizitzari, minari, pasioei, naturari egiten die erreferentzia. Azken finean, gizakiak, naturarekin duen harreman ezinbesteko eta saihestezina erakutsi nahi digu. Eskerrik asko, Josu. Eta aurten, ekitaldian protagonista garrantzitsuenak falta zaizkigu. Aur bat daukagu hor, baina normalian badakizue asko ditugula gure aldamenean, gure gozamenerako, aurten falta zaizkigu. Beraiek izaten oidia zuei saria ematen dizuetenak, baina aurten ezinezkoa egin zaigu. Dena den, modu batean edo bestean, gurekin izango dira, eta batzuk ikusten hariko dira
ekitaldi hau. Ezin etorria adierazi dute Marmi eta Kapela Bitxia liburuaren idazlea dan Susana Iser, Paularen Txinelak liburuaren idazlea dan Miren Amuriza, Amaika Andere Ausart liburuaren egilea dan Jose Manuel González, Oli, Irakur iezadazu ipuin bat liburuaren egilea dan Benedikt Carboneil, Futboleroak lokartutako arbitroaren misterioa liburuaren idazlea dan Roberto García, eta Nur eta Kobazulo liluragarria liburuaren idazlea dan Toti Martínez de Lezea. Hemendik gure zorionik beroenak helarazi nahi diegu. Eta Onin eta Baleen Festa liburuaren idazlea dan Ibon Martín ezingo denez etorri bideo bat helarazi dugu. Goazen ba, bideo ikustea. Aupa, arratsaldeon. Bueno, mila esker sariaren gatik. Kriston ilusioa egiten dit. Osea, Jules saria da oso sari berezia. Gero esango dute, el premio Planeta edo ez dakiz zer. Jules saria benetazkoa da, zuek aukeratutakoa eta horrek, zoragarria da. Pena ematen dit, zuekin ez egotea, baina, ezin izan dut. Datorren edizioan elkar ikusiko dugu. Zaindu asko eta berriro eskerrik asko. Eskerrik asko berari. Hasiko gea, ja besterik gabe. 6-8 urte bitarteko kategorian, Astindu Gorputzak Marimatrakak liburua dugu bozkatuenen artean. Askatasunean eta aurreritzirik gabeko haurtzaroaren aldarrikapena egingo dute Noak eta Leak. Bi neska alai eta bihurri hauek gogora ekarriko digute asteak berarekin dakartzan pozak. Eta aldi berean bizitza jolasa ere badala. Gogorarazi nahi digute heldu hoi. Ana Jaka, zorionak, etor dadila jasoaren du. Eskerrik asko. Ez dakit, normalian horrek egiten dituzte galderak, eta agian, zeu zerbait komentatu nahi duzu, baina, bai, venga, Lehenengo musu bat, gola emango dut, eta eskerrik asko, sari honengatik, zuen botoengatik, Marimatrakak irakurtzeagatik, eta ez da ikusten, baina holako irribarre bat daukat, handia. Eta, bukatzeko aholkutxo bat, asko irakurri eta baita ere Astindu Gorputzak. Eskerrik asko, Ana. Ez da lehen aldia, Ni neo galtzeta liburua saritua izan dela, 6-8 urte bitarteko kategorian. Egunerokotasunaren gorabeheretan bakarrik geldituko den galtzerdi baten historia dugu. Hasierako beldurrak gaindituta, oztopo guztien gainetik bere ametsaren bila abiatuko dana.
Estereotipoen mugak apurtuz, individualtasunak, norberaren indarrak, ametsak lortzeko grinak eta ekiteak duen ahalmena erakutsiko dizkigu. Ikasleak gara zorionak, Joana eta Iker, sariagatik. Noizko nire galtzetatik? Joana Ziganda eta Iker Uriberen eskutik datorkigo istorio hau. Berez, zorionak bioi, igo zaitezte, mesedez. Ez dakit, horre askotan agian gure buruari galdetzen diogu, liburu zientzietako liburuetan eta bi egileen artean horrelako lan bat egitea, ohikoa da. Bakoitzak hartzen du kapitulo bat eta laxe egiten du. Zeuek nola den montre montatzen duzue liburu bat bion artean? Bueno, ni neu galtzeta berezia da, batez ere Joana eta biok ere bikotea gara. Eta, bueno, etxean asko gustatzen zaizkigu ipuinak eta olako gertakari xelebre batekin hasi zen istorioa. Eta, bueno, gure proiektua da, autoekoizpenean egin dugu eta oso pozik gaude, batez ere aurrei eskerrak eman dizkiegu. Bere bidea egiten ari da, abentura egiten ari da, ez dakit bigarren egongo den edo ez. Baina, bueno, galtzeta bere abentura segitzen ari da eta eskerrik asko denoi. Oso ondo. Ados, Bai. zeharo, berarekin. Bai, guztiz ados. Guk ipuinak honekin hasi ginenean xume-xume autokezpenean egin genuen eta bi aldiz Julsaria izatea guretzako da oso garrantzitsua, ilusio handia egin digu. Batez ere ipuinak egiten ditugunean aurren azalean jarriz egiten ditugulako eta aurrek gozatu dezaten, ez? Eta iristen dela ikusteak, ilusio handia egiten digu eta halako bideoak jasotzea, merezia. Oso ondo. Eskerrik asko. Sortzi eta 10 urte bitarteko kategorian, bozkatuen agertu den liburua Ispilutxo izana. Mutilek deitu didate neska, eta ni baztertua sentitu naiz. Zeren, ni ez bai naiz neska? Nola izango naiz ni neska? Kevin oso triste, astoa baino tristeago sentitu da. Horregatik, errekara joan da. Negar malkoak izurtzera eta ispilutxoari galdetzera. Eta honelaxe, negarrezari zala, bere burua errekan islatua ikusi du. Ispilu batean bezala. Eta galdetu dio, ispilutxo, ispilutxo, ni neskal naiz? Pila morga, eta radio mesedez. Bueno, nahiko komplikatua eramateko dizugu. Azaldu gara, Bai, zer du? Ez, ondo, animalien gandik gertuago sentitzen naiz, lau hankadunan naizen. Bueno, ispilutxo, egia esan, poza handia hartu nuen,
saria eman ziotelako. Aspaldian hitz egin nahi nuen ispiluaz. Eta esan nahi nuke, bizitzan ispilu asko ditugu, egunero ispiluren aurrean jartzen gera. Eta ispilu askok ematen digute irudi deformatua. Badia ispilu batzuk, kasu honetan protagonistak aurkituko du neska baten begietan. Begi ninian. Hor aurkituko du beretako ispilua, eta aurkituko du bere identidadia. Eta esaten du, ni zer naiz, neska? Naiz mutila? Zer naiz? Ispilu horrek esango dio maitatzen zaitut. Eta orduan sentituko da erabat onartua epaitu gabe. Eta aurkituko du maitasuna talkarri musu emango diote. Hola, aukatzen da ipuia. Oso ondo, eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko. Monstro txikiak zailaren mamutxo bere gurasoen bila oso bozkatua izan da 8 eta 10 urte bitarteko kategorian. 5 lagundia monstruen eskolako ikasleak. Agintxo, mamutxo, sorgintxo, frankitxo eta neskaotxo. Eta haien irakaslea Andereño Herminia. Mamutxok, kasualitatez, deskubrituko du bere gurasoak hiltzat jotzen zituenak bizirik daudela. Parisko jolasparke batean preso. Bere lagunak konbentzituko ditu haien bila joateko, eta bidean 1000 abentura eta kalentura pasa beharko dute. Kaixo, gutan Irunaitik Gaztelako ikasle eta 9. mailako gara. Zorionak eman nahi dizkizugu Alaina Agirretik eta Xabier Zintzigun. Monstro txikiak eta Agintxo bere gurasoen bila ditugu agatu. Zorionak Alaina eta Xabier. Zorionak Alaina Agirre eta Xabier Mendiguru izan duzuen arrakastagatik. Mesedez igo zaitezte sariaren bila. Bueno, helduen literatura ere idazten duzue. Zein da, bueno, hori beti galdetzen da, zein dan zailagoa eta hori dena, Baina, ze diferentzi dago? Hori, benetan, idazterakoan, ze diferentzi dago haur baten liburua pentsatzen nahi zehala eta helduon literatura buruan duzuela. Bai, bueno, nik uste desberdinak dira, zuk ondo esan duzun bezala, nik uste klabea dela publikoan pentsatzea, ezta? Eta norentzat ari garen idea, idazten pentsatzea. Niretzat behintzat idazne modura, garrantzitsua edo betetzen hauena da irakurlearen gana iristea, ezta? Eta zubi moduko hori eraikitzea, beraz, ez dakit esaten nola den diferentea, baina bai sentitzen da diferentea idazten duzun momentuan bertan, gorputzean, barruan, eta gero berez da hitzetan ere bide desberdina hartzen du. Baina esaten nuena, ez da importantena da zubi izatea, modu batean zein bestean. Ze askotan esaten da, edo pentsatzen da, haur literatura dela maila bajuko literatura. Eta ez du ematen oso erresa denik ere iristea, aurrengana iristea, ez da? Bai, nik... Bai, barkatu ez dut ikitu behar, arraro intzait. Hombre, hemen dauden guztiak, dira edo marrazkilariak, idazleak, editoreren bat danok dakigu, ez dala erresa, asmatu behar da, euki behar da, irudimena, magia apur bat, kariñoa, hainbat doai,
eta gero suertea eta iristea aurrengana. Eta, bueno, zorionez, liburu hauekin, hemen gauden guztiok lortu dugu, ez da, aurren bostaka horiek dira horren froga. Eta, bueno, bestela, badakit marrazkilarientzako sariak aparte egoten direla, baina nik ezin dut gelditu, Mikel Santos Belatzi eskerrak eman gabe, zen Monstro Txikien magiaren parte handi bat bere marrazkia izortzai. Bai, zantzi gabe, ilustratzaileek erabateko garrantzia dute horretan. Esker mile. Belatzengatik ere, ipatu nahi nuen ikuste 3 monstro txiki eder batu garela, eta ni behintzat oso eskertuta nago horregatik. Eta, hemen dago, eta eskerrik asko sariagatik. Nik uste jaso genezaken, ustut bion partez esan dezake dela, jaso genezaken laudoriorik handiena dela sari hau erakusten duelako hori. Zubi hori egin dela, beraz eskerrik asko. Zuei. Barkatu. Txomintxo eta Perutxo lehendakari. 10 eta 12 urte bitarteko kategorian oso ongi hartua izan da. Estreinatu eta berehala. Astelen goiza da. Eta Txomintxo eta Perutxoren ikasgelakoak Gasteizera doaz autobusean. Gaurkoan bisita berezia dute. Eusko Legebiltzarra. Legebiltzarrean, helduek bozkaz hautatutako legebiltzarkideak egoten dira, azaldu die Txotxe Maixuak. Eta zer egiten dutean legebiltzarkideek, galdetu du Urtzik. Txomintxo eta Perutxori ez zaie bat ere lan zaila iruditu. Are gehiago, oso divertigarria iruditu zaie. Zer irakurtzen ari zara? Pues begira, Txomintxo eta Perutxoren azken abentura. Zetan ibili dira oraingoan. Pues lehendakariak izendatu dituzte eta benetan hartzen dute lana, Bukatzen duzunean, pasa beharko didazu. Lizarra ikastolatik zorionak Txomin eta Peru. Eta gure aldetik ere bai, Txomin eta Peru zuen zaria jasotzea. Gure bikotia, behin baino gehiagotan egonatzeate hemen. Bueno, ez du ematen Eusko Lege, edo parlamentua orokorrian interesgarria izan daitekenik aur baten ikuspegitik, ez da? Askotan ez da guretzat ere. Orduan, nola lortu duzue? Argi geneukan, anaia bi hauek hainbat abentura eta liburu dauzkate aurretik eta hauek ere Odeiertz berriak konkistatzen dihardute, bere humore eta jolasa bitartez, eta holako batean divertigarria iruditu zitzaigun hain figura urruna umeentzat, lehendakari baten modukoa, beraien papelean jartzea. Eta alde batetik eskerrak eman dizkiguten animo eta bozka guztiagaitik, eta bestetik eskerrak eman dizkiguten ideia askorengatik. Ze bertan jarri ditugun ideia asko ikastoletan jasotakoak izan dira. Ze egingo zenukete lehendakari bazinateke eta abar. Eta orduan guzti horiek jaso, eta egin genuen abentura zoro hau. Eta komentatu behar dugu baita ere, liburu hau lehendakariari helarazi diogula. Egia da? Bai, guztiz egia. Dedikazio eta dedikatuta eta guzti. Eta bere biloroi irakurri diola, Así que, bai, hori horrela da, eta, oso... Seguro. Eta bere biloba deitzen da Peru. Orduan, kasu... Bat izaten badu, esango diogu, mesedez Txomin... Oso, erabateko... Irakurri lehendakaria Perutxori, Txomintxo eta Perutxo lehendakari irakurtzen. Oso, ederra trabalenguaz. Eskerrik asko. Beti iparralderantz liburua bozkatuena izan da 12 eta 16 urte bitarteko kategorian. Beregilea oraindik ere harritzen da beste argitaraldi berria ateratzen denean eta bere buruari esaten dio agian haur eta gazte literatura gehiago idatzi beharko duela.
Ba, bai, hala egin beharko zenuke, Jon. Aita, Europa aldera joan zen 20.000, Afrikar asko bezala. Baina haren berririk ez zuenez, 13 urte bete zituenean, Drisa, aitaren bila abiatuko da, milaka kilometroko bidaian. Hainbat muga zeharkatu beharko du beti iparralderantzko bidean. Abentura horietan, era guztietako personak ezagutuko ditu. Bihotzik ez duten anker miserableak eta laguntzeko prestasun handiko jatorrak. Aurten, Jon Arantxeren beti iparralderantz liburua irakurri du. Asko disfrutatzeko Drisa eta Zuren argitaratzen. Cristina Fernandezen ilustrazioak ere asko gustatu zaizkigu. Desiratzen gaude Jon Arantxeren beste liburu bat irakurtzeko. Zuekin batera. Eskerrik asko Jon Arretxe, hurbil zaite, mesedez. Kaixo. Ba, gai serioa, oso gai serioa. Ez dakite aurrek nola, ze iruditzen zaizu, nola hartzen dute. Zergatik handute gustoko. Abenturak dia, edo zer da erakartzen diena, porque ez da lehendabiziko aldia, gurekin zaudela, liburu berarekin. Ba, egia esateko ez dakit. Ez dakit, zoi gustatiaekin, zer ikusten nahi liburuan, aitortu behar dut, lehen esan duzu, aur literatura gehiago idatzi, gutxiago idatzi, eta galdetu duzu baita ber zer dan errezagoa, niri oso zaila iruditzen zait aur literatura ona idaztea, hemen dagozan asko dira espezialistak horretan, ni beldurrez azten az beti honelako liburuak idazten, asko zerosago sentitzenan nagusintzako idazten, ez? Hemen asmatu behar dizu, adin jakin batekin, ze mezuz ere ez da, beldurrez azten az, baina gero, ez dakit, suerte ere, importantea da, hori eraipatu da, eta suerte on hori euki dut, eta ikasli gurtzatea jakie. Eta posten az liburu hauze, leku askotan irakurtea egitik, ze, bueno, bertan agertzen den gaia, etorkinak, eta eurekin izan behar dugun errespetoa, eta inoiz baino importanteago iruditzen eta gaur egun. Orduan, eskerrik asko esan behar utzi, irakurtza egitik, boskatza egitik, Andramari ikastolako ikaslei eskerrak emone dutze daz, hor egin da ben bidiotzoa egitik. Eskerrik asko zuri, Jon. Zuri. 12 eta 16 urte bitarteko kategorian, Beire gaztetxoaren historiak oso erakargarria sortatu zaizkile gure gazteei. Izan ere, eskularru beltzak ezailaren iez liburua oso bozkatua izan da. Batetik, Beire, Lete eta Kar. Bestetik, Baba, Linda eta Beiontze. Institutoko bitalde. Aurrez, aurre. Euren arteko harremanak aldatzen doaz, eta guztiak daude euren egoeratan endredatuta. Oraingoan, Beireri ihes egitea beste remediorik ez zaio geratu. Guztiek botatzen baitiote Lindari gertatutakoaren errua. Ze gertatu ote zaio? Bueno, liburuetan, beti orain ze proiektu duzu. Zertan naizea, Jasone, kontatuko diguzu?
Bueno, idazten jarraitzen dut, eta nire kasuan egisa da, nik gazte literatura idazten dutela askoz gehiago helduentzat baino. Eta uste dut horren arrazoi bat Jul sariak diala. Ze urte bat, beste bat hemen jarraitzen dut, nire Jarak Inazi, Ezekiel eta Eskularru Beltzak ere bai. Orduan, badirudi estimatzen dutela nire literatura. Eta astelehenean bertan aurkeztuko dut Festa izeneko liburua, 16 urtetik aurrerako bentzat, izango da, 14-15. Eta urrengo urtean, hemen hauan festakin. Niretzat poza izango zen, ez luego. Jasone gurekin dago hasiera-hasieratikan, beti kategoria honetan bozkatuenen artean agertu zaigu, eta gaiak ezberdinak tratatu dituzu. Zein da, oraingo honen gauzik importantena, gazteen artean dauden gatazkak, hori da erakartzen dietena gure gazteei? Nik uste dut adina hauetan bilatzen dutela askotan identifikazioa. Irakurtzen, ondo pasatu behar dute, engantzatu behar dira, egon behar idatzita ere nik uste dut modu erraiz baten irakurtzeko moduan, ze, dana dakigu irakurtzea ez dela behar badak gehien gustatu zaien, ez da? Orduan nik uste dut erraztu behar dela baita ere idazkera. Eta gero, beraiek identifikatzeko moduko historiak, bizitzen nahi dianak, 12-14 urte bitarte hori da aldaketen garai bat. Orduan ni saiatzen naiz, pixkat hor harakatzen nik ze bizi naban garai hartan, eta gero asko begiratzen eta asko ikusten duen nire inguruan gertatzen den guztia, ezta? Hori nik uste funtsezkoa dela idazteko. Egon behar beti oso erne, ikusten, entzuten, dana, ez? Bizitzan ze gertatzen den, azkenean hortik harrapatzen dugu, hortik hartu, eta etxen dugu hori kontatu beste modu baten. Eta, hortan saiatzen naiz. Bistan da, asmatu egiten duzula. Eskerrik asko eta zorionak. Amabi eta 16 urte bitarteko kategoriarekin bukatzeko, elurraren formula liburuarekin egingo dugu. Bikote krisi latza dute Manuk eta Martak. Eta banatzeak saiestezina dirudi. Haserrealdi baten ostean, elurretara eraman du Manuk bien alaba, Jaione. Baina azken honek faltan sumatu du ama. Eta egunaren oroigarri elur bola bat eraman nahi dio. Naiz eta arrisku handia duten etxera iristerako dena urtu eta putzu bat besterik ez topatzeko. Idatzi duten formula mesedez. Ez dut gogoratzen. Baratzen bi, eta bi. Zagozak ikastelan ez denekien zeitzen elorraren formula, baina editorialetaren liburua irakurri ondoren osan eta irakurri. Maitasuna. Oso honi. Zorionak direktor Zagozak ikastolatik. Bertol, Arrieta, zorionak eta ongi etorri berriro. Zorionak, Bertol. Bigarrengo aldia da, gurekin zaudela. Posible alda bizitzea literaturarekin, Euskal Herrian? Posible alda? Posiblean, ez dakit, baina zaila dela, seguru. Bai. Hortan nahi geha, bintzat, hortan saiatzen nahi geha. Batzuk, eta, garbi dauna da, bidea itea dela kontua, eta jardun eta jardutea, eta pazientzia handia izan behar dela, baina hor, arazo ekonomikoa izaten da batez ere, eta ekonomia eta pazientzia normalean ez datoz bat, eta hori izaten da arazo nagusia. Eskertu behar dugu, jende gaztea, egile gazteak ditugula gure artean, seguru oso zaila sortatzen dela eseritzea eta egun osoa ematea hortan. Esaten dute, behar dela, ez dela inspirazioa etortzen, baizik eta lana dela, ekartzen aldizuna inspirazioa. Horrela dela iruditzen zaizu? Bai, nik uste baietz, liburu honek pixkat maitasunaren formulaz galdetzen du, erantzun baino gehiago, nik uste maitasunan azkenean norberak bere formula bilatu behar dula, eta literaturan ere pixkat horrela da, bakoitzak bere formula topatu behar du,
Eta ez dago formula magikorik, zorionez, ez? Ze formula magikoa balego, magia guztia galduko luke literaturak, ez? Baina bai, ze lana da, dudik gabe, egunero egotea, emaitzak ekartzeituna. Bertol, esker mila, magia ekartzagatik. Bueno, oraingoan ilustratzaileen kategoriako sari banaketari ekingo diogu. Hasteko bozkatuena izan den marrazkilariarekin hasiko gara. Emakume bizkaitarra, hori asmatzen duzuen. Eta horreko sorkuntzan dabilena. Euskal aurre eta gazte literaturan duen ibilbide oparoaz gain, irunegintzaren beste hainbat eremutan ere dabilena. Hala nola, bideojokoetarako animazioak sortzen, muralak margotzen, hainbat produktuen diseinuak egiten eta bar. Bere azken lanen artean, bere lehen album ilustratua argitaratu berri dana. Ez dakit marrazten izenburupean. Tafallako ikastolatik eskerrik asko munduko aurrei, meme, rat, txominkoi eta horrelako pertsonaiak oparitzagatik. Haiei esker magiaren munduan, irakaspen berrietan eta gure irudimenean zehar bidaiatzeko aukera izan du. Ordain gisa hementxe zuretzako gure oparitxoa. Ja asmatua zenuten, Eibar, igo zaite mesedez. Bueno, zure lehen album ilustratua argitaratu duzu. Ze kontatzen aldi guzu? Kontatu aldizuet izenburua, dala ez dakit marrazten, eta asko erakartzen omen du izenburuak, jendea galdera asko egiten dizkit liburuan inguruan, eta ez dakit zer erantzun. Azkenean liburuan kontatzen dena da, badagola jarrera bat aurren inguruan, aurrekin saioak egiten ditudanean eta beti aurkitzen dut aurren bat, ez dakit marrazten, esaten didana, baina hasita segituan, ja etxetik dator hori erabakita, ez da momentuan. Eta normalean dela jarrera aldaketa bat, behar duguna marrazten hasteko. Eta askotan izaten dela arkatza hartzea bezalako kontu simple bat, ez? Eta liburu horri buruz da, askotan jarrera aldatu behar dela. Bueno, eskerrik asko, Tafallako ikastolako aurrei, marrazki zoragarri horren gaitik, kasi negarrez ezin naiz. Zer polita, oso polita. Hori, eskerrik asko saria gaitik, eta nik ez dakit lehen ze galdera egin duzu, baina okurritu zai gauza bat, eta orain esango dut. Eta da, niretzako marrazkiak egitea, ez diguzue galdetzen hau, baina helduentzako marraztea eta aurrentzako marraztearen arteko desberdintasun horretan, nik esango nuke aurrentzako marrazkiak egiten ditudanean nik irudimena pila bat erabiltzen dudala. Eta askotan idazleek pasatzen dizkiguten testuetan egoten direla mundu fantastikoak, pertsonaia oso bereziak, oso ez dutenak askotan ohiko logika izaten, zoroak, asmatuak, eta niretzako oso nik askatasun izugarriarekin marrazten dut, aurrentzako marrazten dudanean, eta gogoa daukat jakiteko oraindik zenlako marrazkia dauzkadan egiteko. Ez egin ditudanak, eta ezagutzen dituzuna, bizik, eta zeintzuk etorriko diren jakiteko gogoa daukat. Galdera berdina, porque gelditzea gogoakin zer da zailagoa. Bata da oso komplikatua, porque mundu magikoa idorikatu behar da, baina zein da orduan zailagoa? Aurrentzako egiteko duen egunaren arabera, ez dakit, eta gaiaren arabera. Zailagoa, niretzako marraztea ez da zaila, da momentua eta ideia izatea. Zaila ez da, zaila letxuga garbitzea da, marraztea ez dakit. Ez dakit esaten. Letxuga garbitzea ez da zaila. Ondo garbitzea. Bueno. Marraztea ez da zaila. Bueno, denek dakigu marrazten orduan? Denok dakigu, bai, nik uste dut denok marrazten dugula, marrazkia komunikatzeko bide bezala hartzen badugu. Gero badago artean sakontzeko aukera, eta hori ogibide bihurtuta, edo artista
izugarri handia bihurtzeko era eta museotan ibiltzeko era, baina nik dinoten marrasteko era hau, piratek elkarri altxorra non gordetzen zuten, esateko erabiltzen zuten mapa hoietako marrazki, zirriborro marrazki horiek egiteko gai deno gara, eta hori komunikatzeko era bada. Eta horretarako gai deno gara, gai noski. Bueno, eskerrik asko, Eira. Bueno, ahora damos paso a un ilustrador que viene por primera vez. Hablamos de un ilustrador catalán que vive viajando por el mundo. Nazioarteko moda marka ezagunen diseinuak egiten ditu, edo egin ditu. Eta gaur egun artista grafiko independente eta haur eta gazte literatura ilustratzaile lanetan dihardu. Ibon Martinek idatzitako Oin zailaren marrazkiak bereak dira. Beti erroboka berrien atzetik dabilen irudigilea. Hau da ikastoletako kantailu lagunak sortu duen martxa. Liburua gomendatzen diguzue? Ba, hori nahi liburuak oso handia den. Zindazuen politena. Nik honi eta Baneren Krista liburua gomendatzen dizuet. Pues historia oso polita da. Ibon Martinek oso moderak aldadean idatzi ditu. Bai, eta Manuel Montielen irudiak oso politak dira. Biek talde hona egiten dute. Ez du sari bat irabazi? Jon saria jaso du. Zorionak, Ibon! Emmanuel Montiel, benvingut als Premis Jon i felicitats pel teu premi. Felicitats. Moltes gràcies. ¿Qué nos cuentas? Bueno, disculpad que no hablo euskera, pero no sé. Muchas gracias, no sé, ¿qué queréis que os cuente? Estoy muy agradecido de estar aquí, gracias a Ivonne, a Álvaro y a todos. Y tienes la suerte de encontrarte con un montón de ilustradores. Sí, muy buenos. Muy buenos, sí señor, sí señor. También has estado en el mundo del diseño, del diseño gráfico. ¿En este momento estás ahí o estás solamente dibujando? No, también todavía estoy, sí. Diseño estampados para marcas de ropa. Sí, pero prefiero dibujar libros infantiles. Sí, ¿no? Sí, molt millor. Muy bien. Felicitats. Eskerrik asko. Gràcies, eskerrik asko. Urriko ilustratzaileari ez dakigu nola eskertu egiten duen alegina gurekin egotera etortzeagatik. Alemaniatik etortzen bai da. Ibilbide zabaleko marrazkilari hau, bere astapenetan ikasmaterialgintzan entzako irudiak egiten zituen, eta plastika eta marrazketa irakasle ere izan zen. Ordutik 11 liburu ilustratu ditu, eta oso ezaguna da Pello Añorgarekin osatzen duten duen binomioa. Ilustratzaile bizitza ematen diozue historioi. Kasu honetan, zu, Jokin Mitxelena, zara irabazlea. Zorionak Jokin, Jul Zariagatik. Eskerrik asko berriz ere zure lanagatik, jarraitu dut. Jokin Mitxelena, hurbildu zaitez.
Bueno, veterano daukagu Jokin gure artean. Ez dakit, egon alda noizbait zure ilustrazioak ez direla hautatuak izan. Uste behin bakarrik urte batean, ez da? Ez, beti? Nik uste dut sari berezi bat sortu beharko zeneutekela, hemen inoiz fallatu ez dut. Ez da egit, bai, maiz etorren nahi, bai. Eta beti oso ikaragarri gustora, bai. Eta beti harritu, eta urtez urte, gero eta harritu haua, nola olako txakur zar bat, gero eta zarragoei, oindik ere, bai, boto batzu ematen dizkatela ume hauek. Beraz, gero eta harritua etortzen naiz. Eta beraz, gero eta emozio gehiago egin zetik imposibili eritzen zait. Nola, hain modaz pasatako, eta nola, hain, lineako, inork egiten iztitun gauzak, egin arren, deitzen didazuen. Bai, oso kontento. Gero ere bai, baina beti modan zaude, Joki? Bai, onortu behar da modan, hola, bai. Bueno, ikusten duzute hemen glorioso gutxi batzuk, etorri gala, bai. Hau zelebratzera etortzen gara batzuk. Bueno, pentsatu, danak etortzen diela, hau zelebratzera, baina ikusi dadila, baietz. Zelebratzera etortzen gara. Oso, no, eskerrik asko hauekin. Orain, Iruan jaiotako marrazkilari, gidoilari eta ilustratzaile bati buruz hitz egingo dugu. Komikigintzan eroso mugitzen da, bai eta aurrentzako ipuinak marrazten ere. Tim Burtonen Nightmare Before Christmas irakurketa liburuan jarduerak ilustratu zituen. Horretaz gain, publizitate eremuan lan egiten du. Eta seguruenik bere lanik ezagunenetarikoa El Tesoro de Lucio izan da. Segi horrela, Belatz. Mikel Santos Belatz, ordetorri. Ongietorri, Jul Sarietara. Zer da? Oso nahi zazda egon da hori, Ez nuen espero. Bai, begira. Ezagutzen altzen nuen, Jul, saria jaso baino lehenago? Bai, ezagunak dira, bai, ezagutzen ditun, sariak. Bueno, eta? Ilusioa handia egiten dit, jasotzea batez ere, beti irudigileok eta marrazkilariok eta komikigileok beti lan egiten dugunez etxetik, gure zuloetatik hor sartuta, norbarean ez dugu jasotzen olako ez dakite erantzunik edo feedback hori ez, deitzen dena eta hori, beraz oso pozik dago, bai. Eta guri izugarrizko emozio egiten digu, bai zeuak etortzea, bai saria ematea, eta bai danak bilduta aurkitzea. Eskerrik asko. Bale, zuei. Eta sari banaketarekin bukatzeko, marrazkilari oihartzuar batekin egingo dugu. Zer ezagarari buruz, hemen ditugu berarekin lanean dabiltzan hainbat egile. Ana Jaka, Txomin eta Peru Magdalena, adibidez. Berari ere galdetu beharko genieke. Animazioan eta marrazki bizidunen munduan ibilia. Eskolako liburuak, ipuruak eta bestelako marrazki lanak ere egiten ditu. Komikiak, personaien diseinuak, karikaturak eta publizitate lanak. Lan oparoa. Jaso mitzelana, zoriondu nahi dugu Jul Sariarengatik.
Josu Itxaron. Zorionak. Hemen dituzu batzuk, lan egin duzu batzuekin, hemen dauden batzuekin. Zailak aldia, lan egiteko zailak aldia, jatzen aldituzte pegak, idazle hauek, Ana Jaka, Magdalena. Ez, idazlikin arazik ez. Gestuak editoria dira, orba oztu editore batzuk. Gestuak editoria dira, idazliak supermajo dira. Bai. Eta editoria zergatik, berei jatzen dituzte mugak eta pegak. Ez, bromaite gati da. Eske, iotzen da Jokin Mitxelena eta nigola ioitxeu, ez? Jarraitu behar da zeakien, ez? Bromakin. Oso ondo, ez dira zailak beraz, idazlea gutxienez ez, hori seguru. Bai, kasu honetan, bi kasutan, bi anai bilurri eta bi aizpa bilurri. Eta bilurrik ere jakitxe dituzte, mugimendu asko dago, eta orduan pixka literatura denez, ume bilurri batzuk, ez dira gehatzen, mugimendua, eta ne marrazkia pixka tortik dihu ez, gustatzen dit mugimendua ematia, eta orduan, pixkat egokitu iten zait gaia, eta, ondo. Oso ondo. Posten eskerrik asko, Josu. Bai. Bueno, gaur eta gazte literatura irakurtzearen plazerrak, eragiten duen divertimentuarekin eta eskaintzen duen ihes egiteko aukera zoragarriarekin zerikusia dauka, besteak beste. Liburuen bitartez, harreman estua ezartzen da aurre eta gazteekin, zintzuk euren memorian hainbat pasarte, personaia edo emozio mantentzen eta mantenduko dituzten eta euren bizitza osoan zehar berpiztuko dituzten. Zuei esker, idazle, ilustratzaile, itzultzaile zein editore, irakurketak eta irakurritako testuen ulermenak, mundu, ideia, sinismen eta ezagutza berriak aurkitzea dakarte. Inguratzen gaituen mundua ulertzen eta aditzen laguntzen digute. Halaber, aurretik jakindakoa berriz deskubritzea bideratzen duzue. Eta atseginak, interesgarriak edo etikoki kontuan izan beharko genituzkeen alderdiak ezagutzeko gaitzen gaituzue. Hartara, irakurketak, iraganaren ezagutzara, oraingoaren ulermenera eta etorkizuna eraikitzeko bidaiara bultzatzen gaitu. Jul egitasmoaren bidez, ikasleek dibertsioagatik eta entretenimenduagatik irakur dezaten dute helburu nagusitzat ikastolek. Ikasleek askatasunez hartutako erabaki batetik abiatuta. Irakurketa ikasteko bidea izateaz gain, divertimentu bihurtzeko aukera dute. Aldi berean, euskaraz irakurtzeko eta euskaraz ahoz aritzeko planteatzen zaizkien jarduera ezberdinei esker, Jol egitasmo euskarazko eduki berriak sortzeko aukera da ikastolentzat. Horregatik guztiagatik, zuek gabe, Jol egitasmoa burutu ezingo genuelakoa, mila esker. Eta orain, hurbildu zaitezte mesedez, talde argazkian ekitaldia egitera. Bukatu aurretik, hori guztioi zorionak, pena handiz ezin dugu eskaini hain gustokoa dugun ardoa eta bokadua. Eta horren ordez, badaukagu hemen lehenengo solairuan, Jul da gure klasiko bat, baina artea oinez, eta Nafarro oinezen barruan daukagun egitasmo oso sendo bat, eta bertan dituzue ikusgai, 85 artista euskaldun oso esan guretzuren lanak. Orduan, nahi baduzue, konbidatuta zaudete, bizita egin eta zuen artean ere hitz egiteka. Eskerrik asko.